Kaixo egunon ikasleok, gaur ikusiko ditugu funtzioen transformazioa. Hau da, eragiketa berezi baten bitartez, funtzio hauek trasladatuko ditugu gora edo bera, eskerrera edo eskuinera, bai? Eta horrelakoak. Hemen ikusten badugu, adibidez, gora eta bera trasladatzea. Zer da gora eta bera trasladatzea? Funtzio bati konstante bat gehitzea edo kentzea. Adibidez, baldin badaukago adibidez, funtzio hau f isa berdin bi berrisa, ikusten zuten ez da esponentziala, beraz izango da horrelako grafiko bat. Jartzen badugu bi berrizaren ordez, bi berrisa ken bi, hau da, ken bi konstantea hau gehitzen badiogu, horrek esan nahi du funtzio hau trasladatuko dela bera bi unitate. Bai? Minus delako. Orduan, funtzio hau jeitsi egiten da bi unitate. Aurrekoarekin konparatuz. Jartzen badugu adibidez, bi berrisa gehi bat, zer esan nahi du horrek? Funtzio hau trasladatuko dela unitate bat gora. Bai? Adibidez, hemen balio hau zena, orain izango da, bat izan beharrean izango da irup. Absiz ardatzenetan, bai? Trasladatu egiten da gora. Bai? Aldiz, baldin badaukagu f eta argumentua isa gehi k, bai? Horrek esan nahi du, gehi denez, hemen barruan, orduan, funtzioa trasladatuko da eskerrera. Minus jartzen badu, trasladatuko da eskuinera. Adibidez, if isa berdin isa berbi. Isa berbi parabola bada eta bere adierazpena da horrelakoa. Bai? Jartzen badugu, isaren ordez isa gehi bat, eta dena egiten du berbi, zer esan nahi du, gehi bat jarri dugunez, lehengo parabola hau trasladatuko da unitate bat ezkerrera, bai? Puntua adibidez trasladatuko da ona, eta horrela guztiekin, adibidez, puntu hau trasladatuko da ona, hemen jartzen duenen bezala, bai? Isa gehi bat jarri beharrean jartzen badugu isa minus bi, hasirakoarekin konparatu, zer esan nahi du hori? Trasladatuko dela eskuinera bi unitate. Hau da, hemen zegoen puntua, orain emango da, hemen. 0 zen lehen eta orain bi. Hemen, bai? Hemen minus bi zena, lau altuera honetan, izango da, 0 trasladatu da k. Bai, parabola guztia trasladatu egiten da eskubira. Simetrikoa isa ardatzarekiko. Hau da, zer esan nahi du honek? F isa funtzioari aurretik minusa jartzea. Adibidez, erro isa irudikatzen badugu, aterako da horrelako kurbatxo bat, bai? Jartzen badugu minus erro isa, zer esan nahi du? Izango dela kurba berdina, baina isa ardatzarekiko simetrikoa. Hau da, doblatu egiten dugu isa ardatzarekiko, eta aterako zaigu horrelako kurbatxo bat. Bai? Eta hori funtzio guztiekin gertatzen da, Simetrikoa i ardatzarekiko. Hau esan nahi du, lehen zen kanpoan, orain barruan aldatzen diogu zeinua, bai? Hau da, baldin badaukagu f isa, dela bat zati isa adibidez, hiperbola bada, irudikatzen dugu eta horrela izango litzateke, bai? Jartzen badugu isaren ordez minus isa, zer esan nahi du? Izango dela simetrikoa i ardatzarekiko. Bai? Hau da, tolestu egiten dugu i ardatzarekiko eta ateratzen zaigu hiperbola berdina, baina kontrako norantzan. Bai? Hori da, simetria bikoitia bezala. Bai? Hau da, funtzioen transformazioei buruz jakin behar dezutena.